Donostia ospitalean okerrezpa gaude lanean harrapatu dugulako bertan jostun lanak egiten aritzen den emakume bat. Maider Larre, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta bai, biztan da lanean harrapatu zaitugula. Esaiguzu, momentu honetan zertan harrapatu zaitugu, zer lan egiten ari zinen ordu gara? Arropa errebisatzen. Garbituta legortzen den arropa guztia dator pertsetan zintzilikatuta, airean dena, eta guk egiten dugu errebisatu arropa hori. Besazpiak, begiratu berez dauden puskatuta, poltsikoak, brageta, botoiak, remailerak, gauza guzti dena begiratzen ditugu, eta poltsiko barruan ez dagoela ezer sorpresarik. Atera behar da dena. Eta noiztik ari zara zu Donostiko ospitalean jostun lanetan, eta zergatik Donostiko ospitalean? Ni darama 8 urte lanean. Eta pelukeian lan egiten nuen leno, eta pelukeiko lana jetxi izan pila bat, eta ikasi nuen postuna. Eta gerozti dagoen linea. Eta zeman lagun ari zarete joskin lanak egiten edo jostun lanak egiten hor? Gugera 4 hemen Donostian. 4 pertsona gaude, egiten ditugu 3 txanda, 2 goizian eta 1 arratsaldean. Goizean egoten dira 3 pertsona, egoten dira, eta arratsaldean pertsona bat. Horrek esan nahi du Donostiko ospitalean jostunak etengabe zaudetela eta lan asko dagoela, ezta? Asko dago, bai, asko. Arropa asko dago, dago langileen arropa, gaixoen batak eta pijamak, dena josten da. Aprobetxatu daitekeen guztia, dena aprobetxatzen da. Guri esan digute hor, gertatzen omen da gauza bat, medikuek poligrafoak hemengo poltsikoan bularrean sartzeko ohitura daukatela, eta hori tintarekin zikindu egiten dela, eta hori ze konponbide ematen diozu, zuek horri? Medikoa bakarra ez, nik uste langile gehientsuenak. Eukitzen dute hori poligrafoak eta behar badituzte edo fosforitoak eta gauzak lehertzen dira edo puskatzen dira eta poltsikoak ondatzen dituzte eta posible bada poltsikoak entzen da eta saiatzen gea berri bat jartzen. Bilatu behar da telaren kolore antzekoena, eta arropa batzutan egoten da hainbeste garbitu eta hainbeste erabiltzen baina kolore gabe, uniten zaio gastatu egiten da arropa, eta jartzen zaie poltsiko berria berrera biltzeko. Batzutan ezin da, Batzutan ezin da. Eskatu beharko diegu medikuei arotzari bezala belarrian jartzeko. Hori da, ideia ona, bai. Eta lana zer daukazute, banatuta, bakoitzak bere lana dauka, adibidez, bat botoiak josten aritzen da, bestea brageta konpontzen, esate bat. Egiten dugu txandaka. Ni adibidez gaur egongo naiz arropa rebisatzen, bihar egongo da beste lankide arropa rebisatzen, eta ni egongo naiz josten, egiten dugu txandatuz. Eta arratsaldekoa ere egiten dugu txandaka. Aste bat egoten da bat arratsaldean, hurrengoan bestea, horrela. Goizean ez dagona, arratsaldean dago. Eta Maider, orain irudi batzuk ikusten ari gara zurekin hizketan ari garen bitartean, da hor ikusten dugu erropak, horrela, bueltaka, itzuli-mitzulika, airean, ez da? Karrusel baten moduan. Baitugu operarioak lanian, egoten dianak banaka-banaka zintzilikatzen dituzte partxatan arropa guztia, eta dena dihoa makina sartuta, banaka sartzen dute dena airean, arropa guztia airean. Makina batera doa, karrusela ditzen dioguna guk, eta makina horretan hartzen dute langile arropa. Eta mediku erizain edo langile guztien arropen neurriak kontrolatuta dauzkazue? Arropa dena da komun edo denentzako da berdina, tailak dira berdinak. Daukaguna da programa bat, programa horretan sartzen dira pertsonan datuak, taila eta den, eta gero makina berak, zuk ematen duzu kontraseina batekin, eta ateratzen dizu zure arropa. Eta noiz izaten duzu zuek lan kargarik handiena? Normalean izaten da, udaberri hasieran, udaran, medikuak, erizainak, praktiketakoak etortzen direnean, hori denai hartu behar zaie datu guztiak, sartu behar da
ordenagailuan, hori administratibak egiten du, eta esplikatu bat zaile, makinak nola funtzionatzen duen. Arropa hartzeko, nola hartu, nola bota zikinean, garbian nola hartu, dena. Eta oroar, esan genezake ospitalean arropa asko ondatzen dela? Bai, ondatzen da arropa. Azkenean arropa hori erabiltzen da ia egunero. Zu gaur jantzita dakazuna garbitzea botatzen duzu, bihar goizean operarioak labadoran eta garbitzen dituzte arropak, eta ja guardi erdirako edo horrela, jadago ia karruselean sartuta berriro hartzeko. Prest, bitartean ez badauka ezer konpontzeko beharrik. Eta mediku edo erizainen batek arropa oso erabilia edo apurtua bali madauka, nork erabakitzen du hori aldatu eta honek beste bat behar du edo... Normalen arropa dena da, orokorra denantzako da arropa berdina. Ez daukat izen bat, badaude batzuk pertsonalizatuak. Orduan, pertsonaile bat badute arropa hori berezia, beraiek etortzen dira gure gana eta esaten digute, hau daukat ondatuta, hau aldatu, berria jarri, hori bai egiten da. Baina bestela, erabekitzen dugu oso zikina, oso zahartuta badago, botatzen da edo batzutan labadora barruan boligrafoa lertu bada, labadora guztia edo gehiena saiatu behar da berrera biltzen, baina normalean ia den ondatu. Horregatik da urdina arropa, boligrafoa lertu delako? Ez. Urdina, txuria, arroxa, morea, arkoiris kolore guztia ditugu. Isabel, garbigailuaren barruan boligrafo bat zeratzea, lertzea, haze ondamendia ez da? Bai, seguro asko, guzti erropa guztia, Bai, hori ezkontzako soineko batekin gertatzen bat ditu, haze problema. Bueno, lehenengo lavadoran ez dala sartzen, berri alde batetik. Ongi. Maider, eta inoiz tokatu altzaizue langileren bat etortzea, ez dakit, kexan botoi bat ez dagoela josita, edo zerbait gaizki egina dagoela? Gerta daiteke. Guk egunean ia arropa edo gehiago bizatzen ditu. Orduan, botoien bat edo postura bat edo zerbait eskapatzea, errexeiton daiteke. Saiatzen gehiatzen, baina noizbait edo gola, bai. Gertatu izan doa, josten diogu momentuan, eta zertatasun. Maider, eta zuek ez, esaten diozunen norbaitei zuk ospitaleko jostuna zehala, nola reakzionatzen dute? Zenetako gaur adibidez, hau, lehengo aldian nik ez nekin jostunak zutela ospitaleko, ez, ospitalean? Gerde asko, jostuna, ospitalean. Bai, ospitalean, arropa dena konpontzen da, gaixoena, langile guztiena, arropa ondatzen da, josten da. Zendeak egiten da, badaude jostunak, ospitalean. Egia da, ospitalean normalean josten dutenak, beste batzuk izaten dira, eta zauriak josten dituztenak. Beste zerbait josten dutenak. Bai, gu medikuen antzera, josten dugu arropa. Beraien gaixoak eta guk arropa, hori da. Gustatzen zaizu zure lana? Bai, pilo bat. Bai. Ni oso gustora nago. Maider, eskerrik asko benetan gaur guri erantzuteko tarte txiki hau hartzeagatik eta jarraitu zazula lanean, eta ondoren asteburua dator, beraz aprobetxatu asteburua ere. Mila esker benetan. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Eskerrik asko. Ongi izan. Ondo segi. Agur.